Zure azkeneko lasterketa aficionatutan eta herrian, polita esan behar du. Bai, hori da, ez azkenean, azken karrera aficionatutan, urte politoni amaiera emateko eta gainera etxean oso polita. Protagonista izatea bilate duzue. Bai, bueno, azkenean beti gustatu izan zait protagonista izatea, aukera atera da esaldi horrekin, eta bueno, pena ez irabazi izan etxean, oso polita izango litzateke, baina bueno, gustora egindako egunarekin ere. Saiatu zera Altamirangora? Bai, hori da, saiatu naiz, baina bueno, ikusi dugu muruak mozten ari zela eta nahiago izan dugu bi izatea bukaeran, eta bueno, ondo jolastu ditugu gure batzak, baina indartsuagoak izan dira. Denboraldiaren balorazioa? Oso ona, oso urte regularra, oso urte polita eta oso pozik. Eta orain ja, ospatzera? Hori da, orain deskantso txiki bat eta ondo ospatzera. Zorionak. Eskerrik asko.